Bueno, zaintzaren definizioa geruzak eta horretan sartu geha, baina nik uste garrantzitsua izan dela guretzat ere testu inguruari pixkat erreparatzea, bueno, jakiteko ba, zergatik ari gehan ez, mugimendu feministatik ere ba, bueno, zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzen eta bueno, ez dakit, kontau pixkat zaintza krisia zergatik esaten duen, ze bueno, testu inguru nahiko o abia puntu nahiko ilunetik, ez, abiatze gea. Bai, eixea krisi hitza erabiltzen dugula liburun apur bat gaur eguneko zaintzan panorama hau deskribatzerako ordun, bai ikusten dugulako pixkat, badagoela populazioan zatia handi baten bizigarritasuna edo bizitzari eusteko helduleku guztien, ez dakit, baina helduleku askoren gabezi bat, ez? Gabezi politiko, sozial, ekonomiko be bai. Eta horregatik erabiltzen dugu apur bat krisi hitza, hein handi baten bizitzan sostengarritasuna bera ikusten dugulako guk, sostengarritasuna, bizigarritasuna, bueno, hor mugitzen gara, ba pixkat hori jokun, ez? Eta hori deskribatzerako orduan, krisi hori apur bat aletzerako orduan egixe da, ipintzen dugula begixe, hiru gertaera nagusitan edo guk behintzat horrei erreparatzen dut zau. Alde batetik ba, demografikoki emoten dago esan aldaketa danak, eta hor igual nabarmenena edo azken aldian asko entzuten dabiena, da bueno, ba, gizartean sartzea bera, ez? Bai, batzuk esategu bizitzaren demokratizazio bat ere eman dala edo bueno, gehiago bizi gehala eta hori ez, bueno, demokratizatua da, nire gustatzen zaitola demografa batzuk lagun batzuk azka hori esategoenak. Eta esategu ere eraberian arazoa ez dala, ez, bueno, ba, piramide demografikoa aldatzia, baizik eta bueno, piramide demografiko hori aldatu ala ez ditugula, ez, baliabide berriak edo antolaketa soziala ez dugula aldatzen, ez? Bai, pixka guk behortik joten dugu, ez? Sartzean abada garrantzitsu, segia da horrek beste konfigurazio bat eskatzen da bela, beste gizarte antolamendu bat igual oin arte ez dugun auki, baina hortik aratago be, gizartean emoten dugu zela bestelako aldaketak, ez? Da hor adibidez egiten dugu gazten artin buru osasun mentalan arte hor dagoen esparru horretan dagoen gabezia gaur egunin edo arazo azaleratzen da bizena arazoak, lanan prekarizazio eta horren zabalpen handi bat, LGTBI kontrako ba, eraso guzti horre danak. Badagoela olako, ez dakit, muturtze handi bat arazuena, ez? Badagoela joera bat, geru eta gordinago agertzen dizena, igual aspalditi datozen gizarte arazo batzuk, baina gaur egunin azaleratzen da bizenak, ez? Orduan, zuk esaten duzu modun pixka piramidea aldatzeak beste hau nahi esan zaintza alorrin dagoen krisi hau konponduko litzatekenik, ez? Gero horrekin batera bai begiratzen dut zegoen bai, ba, emakumeek egin dugun ibilbide horri, eta hor bai bereziki ba, emakumean merkatun sartzeak ekarri dutxun aldaketak zaintzan esparrun, ez? Ze egixe da, bueno, ba, hogei garren betidanik egon dela emakumea lan mundun sartuta, baina lan mundu produktibo horretan, ez, lan mundu modun ezagutu dan horretan sartuta, baina egixe da, bueno, ba, hogei garren mende horretan hasten dela masiboki emakumea merkatura sartzen, eta horrek nolabait aldatzen dau, ba, bere prestutasuna edo bere aukerak zaintzeko, ez, lehen ba, etxeko ardura guzti horre dana bere gaina auki dotxu, eta lan mundura sartzeakin, ba, bueno, ba, hor, badago, ba, gabezi bat, kualitatiboki eta kuantitatiboki emakumeak egin aldabena esparru horretan, ez? Eta gainera lan mundura sartzerako orduan, gu beti egiten du irakurketa mugimendu feministan, ez, lana gutxitzea baino, ba, lan sama unditzea ekarri da bela horrek, ez da galako beste alderuntz, ba, zaintza lanen horretan eman beste partekatze bat, ez? Eta gero gainera lan munduan sartzerako orduan bebai, ba, prekarizazioa ondusena jaso dagounak, gu gara, orduan horrek prekarizazio horretan dauen ba, ziurgabetasuna, soldata bajuk, behin-behinekotasun horre dana bebai zen lan ze impacto duken emakumeen bizitzetan, eta beraz, zaintzan alorrin. Eta gero hirugarren arrazoia demografia eta emakumeen horrez gain egiten duguna da azkenengo urtetan bai igual politika publikoetan dagoen
murrizketa guzti horrek ba alor honetan daukien inpaktu bai edo krisi honen sakontzin ze eragin daukien deskribatu bai pixkatxu bat, ez? Horri ikusten duguna da ba geroz eta pobriago dela erakunde publiku hartzen da ben pisu gure bizitzetan eta hein handi baten horrek ekarri dabela beste eragile batzuk agertzi, ez? Bai, merkatuaren presentzia, ez? Bai, merkatua, baina bueno, gero bai bueno, ba, igual irabazi asmorik gabeko elkarte askorena, ez? Zaintzan esparrun be bai, bueno, topau ginkela horretatik de xente. Eta bueno, ez dugu era isolatu baten ulertzen zaintzan gertatzen da biena, hein handi baten ba gaur eguneko gizarte antolamenduan egiturazko arrazoiekin edo egituratzeko modu horrekin lotzen dugu, ez? Bai genero sistemakin, bai eremu produktibuarekiko aukidaben aspirazio horretan, pixkat hortiko katzen dugu krisian gai hau dana. Bai, nik uste igual azkeneko idea horrekin, ez? Pixkat erakunde publikoetatik edo egiten dane apostu horrekin askotan haitu dugu hemen, ez? Bueno, balako, bueno, pixkat oasiaren ideia hori, bueno, igual EAEren inguruan, ez, eta Euskal Autonomia Erkidegoari buruz askotan hitz egiten denean, ez, ba, hemen, ba, kriston baliabide publikoak daudela baita zaintzaren alorrean ere, eta, bueno, behintzat, bueno, guk aztertu deguna, ez dugu, kriston azterketa sakona hain, baina bai reafirmatze gehala, ez, erregimen bidegabe baten bizi gehala, etika atzerakoia bultzatzen dula guztiz, eta azkenean krisi hori gainditzeko bainungo momentuan ez dula atera biderik, ez, bueno, ekarriko, behintzat horrela jarraitzen badegu, eta, bueno, ez dakit, baina nahi iruditzen zait azken aldian asko ari gehala hitzen zaintzaren gaia, bueno, gaur bertan ere irratian, ez, ba, bateatze zen pixkate, bueno, Euskadiko zaintza paktoen hori, ez, orain ere, ba, hizkuntza nola lapurtze iguen, mugimendu feministak justo herri akordio bat, ez, aurkezten dunean, ba, paktoaren ideia hori ere, bueno, ba, beste norabide bat hartzeu, bueno, administrazio publikoaren zat, edo parte bat entzate, behintzat, eta, bueno, ba, guk liburuan pixkat bai jaso nahi izan dugu, bueno, ez dakit, ez dut uste bosgako bakarrik dianik, baina, bueno, guk nagusiki horiek azpimarratu ditugu, eta, bueno, ez dakit, igual esango ditut, ez, askotan aipatzen dugu hau, eta ematen du, bueno, oso barneratuta dazkagula, baina uste garrantzitsua dela berriz ere aipatzea, ba, zaintzak daudela, edo zaintzalanak daudela hiperfeminizatuak, eta, bueno, askotan jartu dugu hiper hori ere, ba, oza, estremoa dalako, bueno, eguneko laurogeitik gora aritze geha zaintzalanen baten, ola, zaintzalane intensiboetan, ez diala bakarrikoiek, baina, bueno, intensiboetan, bai, eta esango nuke, bai hiperfeminizazioa eta bai familiarizazioa ematen dela bi mailatan, ez? Bata dela materiala, alegia gu gaude eta fizikoki gu gaude lan horiek iten edo familiak dira, ez? Lan horietaz arduratzen dianak nagusiki eta gainera guretzat, ez? Dia kalte danak edo bueno, guk pairatzen ditugu zuzenean zigorre horiek guztiak, baina daka parte simboliko bat ere, esango nuke, askorentzat, ez, emakumeok egite ditugun zaintza lanak dialako onenak edo desio ditugunak, ez, oraindik ulertzen dalako emakumeok hobeto zaintzen degula, eta gainera esango nuke eraberian, emakumeok ere askotan sinisten degula, edo gure identitatearen eraikuntzan, ez, oso ondo zaintzen degunaren idea hori ba, bastante barneratuta dakaguta. Esango nuke iaz amatasunen jardunalditan, ez, emaginetik antolatu genitun horietan ere, bueno, bai. Horrek presentzi dexente hartzezula. Eta berdina uste gertatzen dela familiarizazioarekin, esaten degulako regimen familista baten bizi gehala, eta asko sustatzen da simbolikoki ere, ba, ez, ba, familiako zaintzak dira desio ditugunak eta onenak, eta hortik pixkate zehara, ba, etxean, ez, etxean zainduta izatearen
bueno, idea hori, nervioak. Baina, bueno, gero komentatzen dugu ere, ba, desfamiliarizazio estrategiak ere garatu diala azkeneko urteetan, baina, karo, nola desfamiliarizatu den ez da izan, ba, ez dakit, komunitateak askoz garrantzi gehiago hartu dulako, edo indartsuagoa dialako, edo gizonek aurrera pausu buan abarmen bat eman duelako, ez da gutxiago ere. Ez da erakundip ez. Ez da erakundeak ere, zoi da. Eta, bueno, ba, nahiko modu informalean ematen nahi dela, eta horretxeko langileen kontratazioaren ustez izaten nahi dela estrategia nagusietako bat Euskal Herrian, eta orduan, ba, bueno, ba, reprivatizatzen nahi gehala nola baite, ez, bueno, ba, zaintza lanena. Laugarrena izango zen pixka prekarietatearena, bueno, zuk aipatzen zenun leno, ez, ba, langileen edo, bueno, edo zaintzaien baldintzak zain dian, izan ordainduak edo izan ordaindu gabeak, denboraren kudeaketa edo denbora pobrezia, bueno, ba, bueno, soldata oso baxuak, hitzarmenak eta bar hori ordainduetan. Eta azkenik ere sartzea pixkat, zalako igual gure eremua izan, ikerketa eremua izan, baina, bueno, arreta... Arreta ere duana, ez? Bai, igual zaintzari buruz pentsatzen dugunin, askotan, bueno, guk emaginetik bai pintzen dugu begixe, ba, zaintza erregimen horren antolamendun edo zaintzaien bizi baldintzetan, baina egisea zaintzari buruz berba egiterako orduan beste galdera potoloa da, nola nahi duen zainduek izen, ez? Eta hor arreta ereduan, bueno, eremu hori bekarri nahi genuen zehozelan ez dugu asko sakontzen, baina egia da, bueno, ba hori ez, ba, pixkate pertsona erdigunik okatuko gana, edo pertsonen bizitzak erdigunik okatuko txune zaintza eredu horretarako behondio bide luze bat daukaule egiteko, nik uste dut esperimentatzen hasi garela oin, ez, bueno, zuku Usurbileko eredua eta ondo ezagutzen duzuz, baina ondio asko daukaula egiteko, ez, askotan esaten dugu etxean nahi dugula zainduak izan, familian gainera, ez, aipatzen gabizen hori, baina nola ingo duen, ez? Baiz, hori ustet askotan ez dala bideragarria, edo danontzat ziurrenik ez litzateke izango bideragarria. Baina egia da era berean, ba, sortzen dugun zaintza eredu horrek izan behar dula, izan behar ditula, ez, gure beharrak eta gure desirak oinarrian, eta bakoitzarenak era, oza, ez berdinak diala, ez, horregatik, bueno, mugimendu feministatik esaten da pixkat, oza, akceso unibertsala uki behar dula, baina, bueno, gorputzetan errotua egon behar dula, edo bakoitzaren beharretan.